Ospatzen dugu azken balearen harrapaketa. Ta ospatzen dugu hain zuzen guk bale klase bat estintzioraino eraman genuela. Hori da prezioa, arrantza potentzia izatearena. Ta bain, pues, atunaren arrantzarekin hor gabiltza gut artean, ez gu bakarrik. Frantsesak, bueno, txinoak ere bai, korearrak eta hori. Baina hor gabiltza Ozeano Indikoan Seychelles uharteak, Madagaskar, Tanzania, Kenia, Somalia, eremu zabal hortan, piratek famatu egin duten eremu hortan.